Bueno, arratsaldeon, gaur partidak ikusten ingo besarienok, ikusten sarienok eta grabute ikusiko eta zuen graute hobe, ikusiko ze zuen jokalari hobe, pegero ze askotan jokalari ikusten pegero dozuela. askotan ikusten Ba, dozuela. gaur Gaur markinen xemengo markinen xemengo unifrontoien, partido edarra unifrontoien, daukauz. partido edarra daukauz. Kramniko partido edi, Kramniko partido edi, dakizuen modon, dakizuen modon, Gipuzko, Araba, Bizkaixe, Naparru eta Naparru eta Riojako Riojako ekipuek parte hartzen da, parte selezioa. hartzen da, selezioa. Orduan, lehenengo partidue daukau, markin, Maguregi markinarra eta Araz Berritxuarra, Araz Berritxuarra, Zamora eta Beron kontra. Zamora eta Beron kontra. Montxe hemen ikusten dozuele orkezpena, hemen datoz lau pelotarisek, Lau pelotarisek, Beñat da gaurko juezan. gaurko juezan. Bueno, eta azteko, sakie urdin. Urdin. Zamora biparete horra, peloteo luze baten ondoren eta eta Gipuzkoarrentza tantue. Gipuzkoarrentza tantue.
indartzu ikusten dugu, baina gutzein dau, ezin izan dau peloti erben. Ordon, partidu hasi dela denporatxu eda, bat eta bat. Esan dugun lez, gaurko partidu gor. Honek esan bia alkarren kontra bukatza gutxute duzela, hemen batzutan kantxian. Frontoian faktori egoten da, Zamora da eta berok markinen ixe bariseko ero jokatzen da, eta honek ez dukorren arazorik, kantxian kantxas ezaguna izetian arazorik ez duk. Eta bigarrenean aratzeko ezin gerun. Luze.
Eroren utza, tantue, Bizkaitarrentzat, 6-3. Jokinek ezin sartu, eta tantue, Gipuzkoarrentzat. 6-4, Bizkaia aurretik. Volumena zarazoa zuen, nabil, ia, konpontzeu kapaz nazen. Jokinek ezin sartu. Bizkaia.
Descanso bat eman ziren barriga ziren esan, sei txabot, Bizkaia horretik. Jogi Maurei markei makina zen ipar eta zerra kapto derrendau. Jokin ikaituko talatu, ezin txartu.
Jokinek, bipalete darra. Antu Bizkai izan zen, 13 eta 8 horretik Bizkai. Berok ezin erun, eta magure gitaratza aurretik, 17 sortzi. Bizkaixe aurretik. Jokinek erreboti soa-besoa berdi zena da dau, baina berok ezin erun. Tantue, gorri. Da oin, Gipuzko errak, atzen eskatu da. Tantue, gorri.
Bueno, itxurian ese mikrofonoan arazuk konpondute daz, eta ia oine gitxa komedu dauka kagoazka zen, eta partidu ikusteko, zeuntxe, oine arte ez du neupe askorik ikusi, imeretzi eta sortzi zirazten bizkaitxarrak, maure gitaratz, eta Zamora eta bero, sortzi tanto, baina honeko gorra eta oine gehoz paso lehin. Iokinek ez izartu. Aratze gatxa, Zamora gandu dut. Iokinek aukerako da, eta txapamena. Honeko gorra ditu, nik egozen paso lehin. Aratze salto da reinaen arren, ezin zen du peloti sartu. Tantu urdein, gure gitaratza, emeretzi, Zamora eta bero, 10. Oingoen Zamorak ikutik dau, tantu gorri. Gure garatzo behi, Zamora eta bero, 10.
Oinguen, berok eskatutzen arren Zamora pelota gatsa sartu nahi zen dau eta ezin zestan galdu, pelotik gelitxo. Tantu, gorri. Eta gorrixek, ja, aldentzen doiez. Zamora, erreboti biparetan zerantzuna izetze, baina jokin zaino onda, eta ez dutze parkatu. Ojo por ojo, biparete dar bateaz, tantu, gorri, ota iruta amar. Zamorak ezin izen da berrebote hau, eta tantu, gorri. 24 eta 10. Ja, abantaila ondixi hartu dabe Bizkaitxarrak. 14 tanto abantaile, eta bueno, ez zuten azibiko digiputxe. Eta oinguen, Zamora, errebotie, txapabera. Tantue, gorri, 25 eta 10. Oinguen Zamora eskomia zerrobotetan saiatu da, eta urdure itxasun edo ja, momentu honetan, kanpora urteotze, sarera. Bolako gutu ditzen ditu normalien, baina askotan, nervixue, bolako txapasa, pasa bere txotxue. Oingon, haratzek Jesu Kriston pelotak adie bota dau, rebote luze-luzie, eta Zamora gaina etorriako pelotia. Tantue, gorri, 27, txeama. Oingon, jokin gogor rebote edo barruko partera, eta berok ezin peloti ez duen gatu. Tantue, gorri, 28 eta 10.
inguen Jokinek txulara bota dau, eta ezin hobeto, pelote jagiri pestemon. Tanto egorri, gota beratzi txego eta mar, da baina, bueno, txalo bero bat jodiko dakue, jokalari sei, azkenen osak izango da, pasairik ezien. Jokinek atera, atzera. Oinguen bai, berotute ikusta dau eta bi paret edarra bota dau eta tantu urdin. Bi paret politxe bero, benetan. Oingo tantu oso gorra izen da, Aratek botekorri eskumiaz oso pelota gatsa sartu dau, gero rebesagaz botekorri oso pelota gatsa sartu dau, eta pena izen da tantu lan amaitzeko, ikotoldera botata, baina tantu oso gorra junda. Tantu urdin, Gorrixe gota beratzi, Bizkaixe gota beratzi, Gipuzkoa 12. Jokinek oinguen ezin hobeto bota dau da atzeko tolduen amaitxeo pelotiek. Lehenengo partidue, Bizkaitxarrak irabazi dabe. Gaur egiz esan Zamora eta bero askoz pelotari geisha di, ez da eduki egune, markinen askotan, markinen semingo nintzen askotan ikuste ditu jokatzen, eta egun ez da eduki. Eta osta, maguregi taratzek euren jokue. Maguregi bakiago, euren eda de bueltan, gaur egunin dauen aurrelaririk onenetaiko edala, unena ez esaterren, eta aratzbe, aratze mutil gaztie da, ja, gizontak eta harre ematen dago, baina ontxe aurten 16 urte itxule pestot, eta honek dana sartzen da, dana sartzen. Berritxuko eskolako zagerue, azelarixe oso pelotari ona. Eta, bueno, demostro dabe, euren joku eselaku dan, eta partidue, erretziro hasi dabe. Bueno, oine, pausatxu bat, urrengo partidoko jokalari berotzen da bitxartin, eta gero jarritxuko.
Bueno, gaurko ekitzaldixe jarraituz, bigarren partida emongo paso, eta ben jokatuko da, Bizkaixen partetik Zelaia eta Tain, bigarrenak, eta Gipuzkoarren partetik jokatuko da, Egaina eta Txaparrok. Ia partida dar bat ikusten da, lehenko baino zutxu daue. Bueno, esan bidana da, Zelaia eta Tain, e, Danean egon dile, ontxe neguko temporadia jokatzen, eta ondo ibili gaina bisepe. Orduan forma oso honien eta ordu asko frontoin sartu etorri di. Eta beste partetik daukuz, da Txaparro. Beti honek gerri moteko prest. Ikusik hau ia zelan duen partidu, Amen. Zestu egora, eta peinatontxe txapie botateko prest. Eta saki, gorri. Ia ze tipoko pelotietan da. Zelaia gerrebotera eta Txaparro buruz gain eta egainak ezin errebotea. Bat eta bez Bizkaixan alde. Zelaia sakera. Martinek ondo behitxudo batzera, ikusi da Txaparro ez da aurrera etorri, eta kortadie suabe, ondo kolokaute, kantu, gorri.
Oain guen be Martinek ondo behitxu da ondo usan arerixo bisek eta kostauaz rebotera bota dau eta tokiz kanpoto boitxu bisek. Orduan, tantu gorri, irute bapez, kasu hontan, Markina Xemeindarrak, Bizkaitxarrak aurretik. Txaparro, lehengoen ezin izan dauz hartu, eta errebotie gora. Tantue, gorri, laute bapez, Bizkaia aurretik. Gaina eskumiaz bi par eta sartzea lehen du, baina txapapera. Tantue, gorri, bost eta bapez. Gorka tain bigarrenan rebesa oso politxe da eta indartzue eta oingun be, demostro dugu. Tantue, gorri, 6 eta bapez. Oinguen beste rebese dar bat eta txaparroi gaina etorriako pelotie. Tantue, gorri. Lehen komentatu duen, gorkan errebesa ikusgarrixe da, eta ontxe be, indartzu eta ondo kolokauteko rebeska dizen da. Tantue, gorri, beratzi txebapez.
Oingo Chaparro atzeko errebotian kontra, hormian kontra ezin zen du peloti sartu, tantu gorri, 10 eta bapez. Oingoen eskerro orman gora, 11 eta bapez. Ontxe ikusi dago, Gorka Rebezin gaur zelako misile ekarri daben. Gorka atain bigarrena. Eta egainak ezin eron. 12 txebapez. Gaurkoen Gorka atzien guztiz goitzi bera dominetan dabil eta normalien zageru egolan dominetan dabenin, partidu erreztsua eruten da. Eta gaur hoxe ikusten da, ezta? Zelaia eta atain bigarren. Mairu, egaina eta Chaparro bapez. Oinguen Zelaia kutza ondizin dago, bipare eta bota dago eskumiaz, baina kanpo nortetze kontrakantxara eta erneute beran buruaz. Da hori partida hona jokatzen dagoela, baina bueno, txapelduneko isa egitzen dabe. Euren buruei parkatzen, koste itxako. Oin hemen ikusten dugu Soltzaran Gipuzkoarrak, normalena peloti aldatzi izango da, ze beste pelotiaz gauzak etxako izan dugun. Orduan, ikusiko zelako peloti hartzen da. Pelota barri zela fijo. Oingoen Gorka Mugartegi atain bigarren pelotie esker orman gora. Tantue urdin. Venga, Gipuzkoarra behazidi apurka berotzen eta ia tanto sorta ditxeko kapasadin. Zelaia eta atain bigarren amairu, egaina eta Chaparro bi. Ikusten da pelota baju eta dabela, hotza badagoelako, hori normala izaten da, pelota barrexetatakoen,
Eta oinguen, gorkan dominizue, ez da horren besterako, Orduan, Gipuzkoarra badoiz aurrera. 13 eta 3. Oingoen zelaiak esan dago. Barrio geure peloti hartu hau eta tapa barruen dejadatxu bela dago kosteguaz. Eta tanto, zelaia eta atain bigarrena 14, gaina eta txaparro 3. Oingoen gorkan eskumeka die, oingoen errebesaz barik, eskumeka da bizi-bizi bota dago eta txaparro bizin sartu. Tantu, gorri. Zelaiak pelota gaitz batera sartu nahi zen dau. Eta utz. Bizkaia 15, Gipuzkoa 4. Luze. Oingon, gaina urruinetik nahi zen dau kostobaz barrure bota eta txapa bera. Tantu, gorri. Oinguen gaina. Oinguen barruen lagada goxo-goxo. Eta gorrixek ez die da jau. Tantu, urdi. 17 eta 5, Bizkaixe aurretik. Zelaiak itxuri aurreko ez dute parkatu. Eta kostobaz bipareta. Tanto 18 eta 5, gorrixek aurretik. Zelaiak errebote hau eta txaparrok ezin pelotik gatu. Tantu, gorri.
Gainak, bi esan dutze, alegin egin dau, baina txapapera jugako. Tantu, gorri. Ja, urduru itxasun eta abantaila handixe dagoen markagailuen, gauzarraruk itxen aztega. Eta oingo pelota gatxera sartzen alegindu da. Gaina, eta peloti ezin gatu. Palo, tantu, gorri. Oingun zelaian utze, partio guztien ez dakit utzik egin baina. Eta tantu urdin. Gipuzkoarrentza 6. tantu. 21-6, Bizkaia aurretik. Oingoen gainak elegante lado barruen. Ja, zelai aligo da. Baina ez zein izen dugu pelotiez, ez du gabertu. Tantu urdin. 7. tantu egin dabe, Giputxek. Pasa. Txaparro, peloti ezin sartu. Tantu gorri, 23-7, Bizkaia aurretik. Oingoen gorkak ezin izen dago.
peloti zestuan sartu, tantu urdin. Zortzigarren indabe, Giputxek, Gipuzkoarrak, eta 24 partidue. Luze. Gaina, bi paretaga zerrebotatzen egin dau, baina kanpora urtetze. Orduen, tantu, gorri, 25 eta 8. Gaina, barruen alegindu da barri daude, lehen bezartutxu beste olako txepi edo iru, eta oinguen, txapara jojako. Tantu, gorri. Oengoen be Martin Zelaiak ondo neurtu dugu eta peloti txitxakera. Tantu, gorri, 3 tantu faltan Bizkaitxarrak, 27 eta 8. Martinek edarra bi pareta, eta tantu, gorri. Luze. Bigarren sakie beluze. Orduen, tantu, urdin. 8. tantu indabe, Gipuzkoarrak.
Oingun Chaparro gozo pelota gatsa sartu dau. Eta Martinek gero errebotien, txapapera. Tantue urdin. 28 eta 9. Bizkaia aurretik. Oingun egainak ezin sartu eta azken horrego tanto egin dabe Bizkaitarrak. Orduan Zelaia eta Etain bigarrena tanto batera partidu irabazteko. Txaluek eta Bizkaitarrak azken hau tanto egin dabe. 30 eta 9. Zelaia eta Etain bigarrena irabazlea. Eta orduan, Bizkaixantzat bigarren puntu, Oin arte bitxibira zitue, beste partido bi faltadi eta Gipuzkoarra, Deukezen Urduritxasunek alde batera itxi, ze maila ondixo duk asko, gaur ez da duki egune, ez lehengo bikotiek ez da bigarren ape. Sarritzen ikusi duzune jokatzen eta Urduritxasunek askotan pasada txarrak motoskuz. Baina, Bizkaitxarrape oso forma honien dauz eta ondo jokatzen da benai irabaztie ez da erretza izeten. Oina, deskantzotxu bat, 3. partidoko beratzen dauzan bitxartin eta gero jarraitzuko. Horre programan ikusten zuen ordeni partiduen aldatu inda. Neskak azkenien jokatuko dabe. Urrengo partiduen, nauzizena izango da.
Ia ba, ontxe hirugarren partida hasiko da. Markineko eskola, osea, Bizkaiko ordezkari modun, Markina eskolako Javier eta Año Salegi eta Gipuzkoako ordezkarixek Victor eta Uranga. Ontxe, ikusliei saludu da. Ja, txapio botako daue juezak eta urdin, Gipuzkoarraketako da orduan lehenengo sakia. Honei, pelotarixei buruz komentu leke, ba, daukau aurrelari bisek, Javier eta Vitor, bise sarritzen izan da, delanteros alegres, honek errematerako ez duk zelako bilurripe, eta atzien, ba, pelotari seguro, eno saleik edoze pelota sartzen dago, dana, eta Urangak eskuma oso ona duke. Orduan baia, ia aurreko partidu baino, kompetitutxo urte dena nengoa.
Ontxe, saleik Javier izotze. Javi, valiente, valiente. Honek esan biharrik ez da. Honek tita itxen da. Berdin da, lehenengo tantu izen, zein partiduko azkenengo tantu izen. Erdera esaten dale, sin miramientos botatzen da hone pelotia. Luze. Gainautek partidu azteko, biparet bikaine atzetik, eta tanto. Javier Salegi bat, Victor Uranga, Bapes. Raru edan arren, Salegi ezin sartu. Tantu urdin. Gainautek pelota oso gantzbi irutxu ontxe eta gero bipare zoragarri zamatxo dut tantu Javier Salegi bi, Victor eta Uranga, bat. Pelotia ikutin dau, eta tantu gorri.
Eta Javierrek errebotie ez inerun txapapera, tantue, Gipuzkoarrentzat. 3 eta 2. Bizkaia aurretik. Eta binguen bai, Javierrek egin ditxo horretik beste 3 alegin barruen tantu itxeko, eta danetan uran gallega da. Oinguen ez, tantue, gorri. Einaute bota aurretik aurrelari xeundoen ikusi dau eta toki txarrera bota gotze uran gai. Tantue, gorri. Lose. Bai. Oinguen, Bitorrek, bi pare zoragarrixe eta sarera. Tantue, urdin. 5 eta 3, Bizkaixe aurretik. Oingun urangak ezin izen dago pelotie zestan sartu eta tantue, gorri. Oinguen be, normalien utzeitzen ez da ben utzein daue urangak. Gaur Gipuzkoarrak urduri ikusten ditugu. Ia ba, animo Gipuzko, da ia gerra pixkat emoten. Bai, doinguen urangak ondo bastartu du peloti, Eta Javierrek alegin indoen arren ezin sartu peloti. Tantue, urdin. Bai, eta bai, Victor, Javier, barruna trapoete ikusi dau, eta bipareta zarela, tantue, urdin.
Oenguen, saleik ezin izan daue pelotiz estan gelditxo. Eta tantue, urdin. Oengo partidue, ez du da besti baino. Ia, holan segitzen den espetakolo. Javierrek biparet gogorra bota du benetan be, baina Bitorrek igarritze, sartu eta tantue, urdin. Zazpino diez. Oengo partidue, ez du doia. Ez du eta tanto politxo ikusten gaina. Oengon pelotazo itzela jodegurangak eta Javier buruz gain paseo dago. Bizkaitxarrak aspaldixen tantorik egin baridaz, Gipuzkoarrak 5 tanto itxuela uste dut jarraixen eta atzeen eskatu dabe Bizkaitxarrak. Ia ratxi aldatzen den. Atzen amaitxostien, bade partide horrera. Animo mutilak. Oenguen Viktorrei zestie hankabitxartien trabajo jako pelotie barrun sartu egin dugu, baina golpiaz batera hankabitxartien gatuako zestie eta ezin jarraitzu tantuaz. Tantue, gorri. Oengon urangak ezin sartu, tantue, gorri. 9 eta 8. Bizkaixe aurretik. Urangak eskatu hotze, baina Bitorre bera sartu nahi izen dau eta ezin izen dau pelotie zestan gelditxo. Tantue,
Gorri. Luze. Eta bigarrena motze gixe. Labur. Eta tantue, urdin. Ongo Javier bipareta bixen erdire. Eta tantue, gorri. Javier, alegin egiten dabil, gaur ez da urtetan beran idaben beste. Baina, bueno, badoi tanto batzuk itzen. Javier, gerrebote gatxa barruen lagada oso ez gabe, eta ezin heldu ez Bitor, ez da urangabe. Orduan, tantue, gorri, itxurian ezatzenak ondo jotzea, euren artin ideak argi argitxuko zituen, eta 12 barri do Bizkaitxarrak aurretik. Bai, partida hasieran esan dugun lez. Bitor aurreko kuadrotan oso alegre da, eta beste biparet ikusgarri bat sartu dau. Javier oso mutil bizkorra da, baina ezin helego pelotara. Tantue, Gipuzkoaren aldea. Gorreboti Bitorrei ez duten nahi zurten eta txapapera. Tantue, gorri. Uranga Bitorrei sartzeko ezagutze, eta Bitorrek ezin izan dau sartu, oso pelota gatxa ipini dau sale. Eta tantue, gorri. Eta Bitorren beste biparet bikain bat. Hori errekurso asko erabiltzen da, eta oin arte sartu ditu, bos bat. Lau du bos emat izenein.
Oingoen Javierren bipareta, kontrakantxera, tantue, urdin. Eta Gipuzkoarra barrido, Bizkaitxarrei urratzen hasiak ez. 14 eta 12. Bengo partidu oso politxo di benetan. Hemen zuzen ikusten zauzen, bueno, frontora etorri, hemen giro derra da, kale fasino dugu izue, eta taberni bezalek. Oingun ezin duren sartu Javierren pelotia, tantue, gorri. Ja, lan erdixek egin de Bizkaitxarrak, baina Gipuzkoarrape oso urran daukez. Oingoen peloti errebotin ondo ipenitxe, eta urak ezin zen dauz hartu. Tantue, gorri. Luze. Oingoen uranga merezimendu osuzko pelota erre oso gatxa sartu dau, baina forza hori agiago da, eta gero peloti bizkor bota biherri zen da, eta txabapera joan jako. Ordon, tantu gorri, 17 txamabi, Bizkaitz aurretik. Oinguen Bitorre beste saiakera bat egin dau, eta bate bihotzen. Oingue kontrakantxera, tantue, gorri. Eta esan dugun lez, egin daben deskantotxuek mese iotze Bizkaiko bikotiai, eta abantailatxo hartu dabe. Momentuz 18 eta 12 aurretik, baina, bueno, oso partido politxe. Zalei gontxe pelota ikusgarri irutxu, baina Bitorrek buruz gain pasau dago, azkenengo pelota zuaz, eta txulara nahi kondo bota dago, eta tanto. Gipuzkoarrak 13, Bizkaitxarrak 18. Bizkaitxarrak tartetxo bat hartu dabe. Euren botileruaz berbetan dauz. Emongotzen indikazio bat. Eta Gipuzkoarrape itxurian ez, aldatza doiez peloti, ez dakitze pelota tipoetako da ben. Laster jakin gau.
Javier oinguen bai, oinguna sartu da. Ordoi. Eta emeretzi temeiru. Oin bezale reboti pelota ikusgarri sartu dugu. Bai. Azkenean Bitorrek amaira paregai emotze. Barruen lagada gozo eta Javierre zein aligago. Javierrek erreboti ostostan irun dau, Bitorrek sartu, bipan eta ez da hona izen, baina indarra hondixaz jonda. Javierrek sextan sozelan sartu daben arren urten egotzen. Tantue, urdin. Bizkaia emeretzi, Gipuzkoa 15. Oinguen bai, Javierre pelota gozo barruen, eta tanto paregabie. Javier Salegi 20, Bitor eta Uranga 15. Bai, Javierreke danok engainau gaitxu, bai Bitor eta bai ikusli, mote ba, bi paretaz, tanto erretzein deukela, Bitor bertaratze hartute gonda, da tak barruen lagadau, tanto, hogeta eta 15, Bizkaixo horretik. Luze.
Eta inguen, salegik, peloti ezin zestan gelditxo. Zesta barrizaz bebadabil, eta gulgo gortxokiko. Joik, olako txekontuek. Oingoen be, Javierrek danak engaino itxu. Eta kosta basatzera. Tantu, gorri. Bueno, Gipuzkoarrak momentu honetan inauzalegi beraz estuari taipa ipintzen ikusten dugu. Ez da itarazoren bategaz da bilen. Laste urtengo da kantxara barriro. Bueno, pelotaria prest, eta bauaz. Labur eta Javierren bigarren falti izan da. Sakaz. Eta doble pasa bat bepestotu inda dela. Baina, bueno, horretxek izan da izela danak. Ze partidu oso politxea izan da. Bai, gaur Javierrek argi dauke itxuri danez peloti barrun lagabi da bela, ze ipar eta botaten sarretzen ikustu dugu. Eta gaur geisha da, barruen lagaten, eta, bueno, momentuz ondo doia. Ondo urtatze jugadek. Oingu argi euki dauen hori bota bian Javierrek. Barro atrapute euki dau, peloti sartu dau, erretz euki dau, arrizko bari botateko tanto inde euki dau, baina holako epase. Ogeta iruta, 18, Bizkaitxe horretik. Olako bepase den di. Katxena sartu, Bitorrek. Pelota ikuslarri se sartu dau. Neuke esango mintzez sartuko banik, da gero erretzen hau zein dago. Baina, bueno, holako bepase den di. Javier eta Salegi botalau, Bitorre eta Uranga 18.
Ona, Javier! Vitor bi parete darra bota daua, baina Javier adi egon da, eta gero, tantu gorri. Eta bost eta 18, bostean faltan partidu irabazteko. Bai. Oinguen, tanto gorra jokatu hostien, uranga, bi paret politxe bota dauen eta be. Hone partidu beste kolore badauke, hemen tanto oso politxe gai ikusten, eta partidu borrokatu da, 6 tantuen aldi egon arren. Oingo rebeskadie, kontrakantxara joen da. Tantue, gorri, Javier Salegi 26, Vitor eta Uranga, 19. Luze. Gaur Javierrek argi duke Vitorra ikenden mi jakolaz, honek ez da parkatzen. Oinguen be, eniautek ezin gine pelotik elditxo. Hogei garren hain dabe Vitor eta Urangape, eta honek hemen da partidu pilpilien, hogeta zeita hogei bizkaixo horretik. Eta Urangan pelota gazue, Javierrek ezin zen dago. Zostan gelditxu. Tantue, urdi. Hemen da onioik, gauzi onioik ez du da. Bostanton aldi handiz izeleike, baina bate jakin. Vitorre pelota gatxagatu eta bipareta oso ona bota da, baina Javierren kabizkorra daukez eta buelta bihotze. Mostutako txapain, edartotxo mostutako pelotie, eta tantue, gorri, 27-21, Javier da Salegi aurretik. Javi luze.
Bueno, amendik agur bat botatot zau, Javierren amamai, baki hau ikusten egoten dela partiduk eta gaur disfrutetan egongo za, eta animo. Egin haute hilea, baina korrigaldi bikaina indaren arren Javierrek, Victorrek botatakue oso pelota gatsa izan da. Tantu urde, 27 eta 22. Da ikusten gauzela hango partiduen da, tanto pilo gauzela itxen, bai, aurrelari bixi. Victor bere burua zazarre, oin arte olago pelota gatsak asko sartu ditzu, baina oin guen palo. Eta tantu gorri. Gorrixek, Bizkaitxarrak, tanto behin faltan, partidiro azteko. 28 eta 22, Bizkaitxa aurretik. Bai, Javier. Eskumiaz zabalera, moztute, eta tanto batean faltan. Oina etxalo zaparradi jodiko bako, Javierren azkenengo zaki izango data. Eta Victorren utzoneaz, Javierren jugada bardin izen dau, eta ez dutzen urten. Partidoi amaire mototzau, Bizkaitxarrak, 3. partidu be poltsikora. Javier da saleik 50, Victor eta Urangak 22. Eta oin, deskantzotxu baten hostien, azkenengo partidaz hasiko da. Hemen daukauz neskena izango da, programan lehen agertzen arren, azkenengo partidu jogatuko dabe. Bizkaitxarren partetik Erika eta Maialen, Erika Martínez-Uniko uni eskolakue, Maialen Berritxuko eskolakue, eta beste aldenetik daukauz, Gipuzkoako bikotie, Maite eta Guaia. Ia azkenengo partidun dez, espetakulo politxo motazkoan. Oin, atzaren txue.
Hemen datoz pelotarixek, azkenengo partidu jokatuko den pelotarixek. Bizkaiko ordezkarilez, Erika da Maialen, hemen Markina Xemengo eskolako aurrelari bikaine, eta Maialen, Berritxuko eskolako atzelari segurue, hau makina bat final jokatutekue. Gero, Gipuzkuko ordezkari modon daukauz Maite, Maitek jokaldixe botaten eta errestasuna handixe duke, eta bere atzien, guaia, pelota sartzen, hau abile. Gaur atzien, gerra handixe goleike, ze honek oaia eta baitxe Maialen be, sartzaile handixe di. Ikusik hau, ia ze pelota tipu etaten daen, Erikari beti pelota moteltxo guztete jakoz, baina, bueno, ikusik hau. Honen esko gaur, diarreko guaz etorri dibenetan be. Tantu oso landu izen da, eta azken momentuen, Maialenei jagixitzen zestuen pelotiek, tantue, Gipuzkoarren alde. Bana, hotzara da duiez, txurian ez, etxakue pelota gu asko guztau, eta ez dakit, baina bizitxo betako da ben, susmuge duket.
Erikak oso pelotaka da indartzue, hau nesken mailan indartzuena izango da segurazki, eta ikusi da, pelotaka txepinitzu eta tantu be gorri. Maite txapagainan harto moztute eta Maialen ezin iritsi. Tantu Gipuzkoarren alde. Hau partidu dube, baiztu hasi da, 3-10. Bai, Maite barri dobe, edarto moztu dago indarra hundixaz, eta ondo botatako, tantu, Gipuzkoaren alde. Joaingo hemen Maite gatzera ondo behitxu dau, jokalari bisek ikusitzen dauen, bisek tartera bota eta Maialenek ezin sartu. Tantu, urdin. Urdinek 5, Gorrisek, Bizkaia 3. Bueno, hemen pelotarixe barrido frontoien, eta aurrera. Erika, pelotazo edarra atzera, eta atzeko zurura bota dago. Ez sinaltzau ez, Maite ez togaiak be.
Erika sakera. Maite erreboti txapa gainen ipini dugu dartotxo, eta Erika ezin ailegau. Erika eta Maialen lau, Maite eta Oaia 6, Gipuzkoarrak aurretik. Luze. Oinguen Maialen bixen tartien lego txarrin ipini dau, eta tantue gorri. Bizkaitxarrak lau, Gipuzkoarrak 6. Bueno, akatz bat egon da tante horien, zuzendu dabe, Erika eta Maialen 5, eta Maite eta Oia 6. Bigarren zakietako dagoen Erikak. Oinguen Maitek ezin izan da sartu, eta tantue gorri. Zein markagailua. Oinguen Oaiak ezin izan da Erikan sartu, tantue gorri. Maitek lenguantzera erreboti txapagainen izin egiten dago, baina oinguen sentimetro pare bat falta. Txapara, tantue, gorri. Erikan errebeskada potentie eta Oaiak ezin gelditxu. Erika eta Maialen 9, Maite eta Oaia 6. Atxedenen hartutxuen instruzioek ematen dago efektu ukitzen dagoela.
Oen guen juezak Maialenek ikutu inda dela peloti izan da hau, eta arrebotetako aukeraik ez dutzen mon. Tantue, urdi, Gipuzkoarrak 7, Bizkaitarrak 9. Maitek errebotien bi pareta bota dago, baina pelotie kanpora urten da. Ezin izen dago barruen sartu. Tantue gorri, 10, Bizkaitarrak 10, Gipuzkoarrak 7. Erika Kontxebe errebesa toki egokire bota dau, errebotera eta tanto, hor, Maialen bi sentartera bota dau eta txalosa parra jaso dau. Peloti, toki gatxien ipintxarren. Erika eta Maialen 12, Maite eta Baia 7. Oinguen Maialenek ezin izan dau pelotik gelditxo, tantue, urdi. Luz, oingo tantuen Maite zela pelota gatx bi sartu itxon, eta azkenen gue, berak ipini txarra. Bizkaitxarrek ezin izan da daltzau. Barrido urratzen hasi, Gipuzkoarrak 9, Bizkaitxarrak 12. Luze,
Maitek eskumeka ederra eta Maialenek ezin sartu. Da tanto bire urratu di Gipuzkoarrak. Maite eta Oiak 10, Erika eta Maialenek 12. Maialen egora eta tanto bakar batera planta dioine Gipuzkoarrak. Maite eta Oia 11, Erika eta Maialen 12. Oaialen pelote bigarren sartu dau eta ondo errebote dute, baina Erikak ez du parkatu. Erikak eskumia zein errebesaz peloti oso gorra astintzen dago. Eta Erikan eskumeka die eskapa bihotze zabalera. Tantue, urdin. Gipuzkoarrak 12, Bizkaitarrak 13. Bueno, Erikaren tantue eta berauzakera. Erikan errebeska beste indartzu bat eta txula ez da izen, baina pelotiek Maitek uste baino gitxi urten dago. Joengo Erikak forzaute sartu da eta ezin sartu. Eta Maiten tantue. Maite eta Oia 13, Erika eta Maialen 15.
Oaia berritzen saiatu da peloti eruten, baina ez da usartu ez batien, ez bestien. Orduan tantu gorri. Erika, kostauaz, barrure botan izen dago, baina erdi urteotze Maitek igarri eta atzien, tanto. Oinguen, Gipuzkoarrak esti alkarrea ondo konpondu, eta lehen esate zane, tuia mia, azken inona bez. Tantu gorri. Oinguen pena izena, Maite pelotaka da edarra, baina eskerreko hormi ikutute, kanpora jubezako. Tantu gorri, 18 txamalau, Erika eta Maialen horretik. Oingoen aldrez paso da, Maialenek berandu esatze Erika izartzeko, eta ezin izen dauko lokau. Tantue, urdin. Maite eta baia 15, Erika eta Maialen 18. Atxeena eskatu dabe, eta gero txua jarritxuko dugu. Bueno, hemen da lau pelotari barrio kantxan, eta Maite presak ietateko, Erikak soki elotzen denen, hasiko da. Oaiak peloti ezin gelditxu, eta tantue gorri. Erika eta Maialen 19, Maite eta Oaia 15.
Oinguen, oaia, kondo arrimo du pelotie, eta Erika kezin sartu. Gipuzkoarrak 16, Bizkaitarrak 19. Maite kezin sartu, tanto, horre. Bixok ezotze jalkarrei, baina ez batak ez bestik ezin sartu, tanto egorri. Ontxe abantaila hondi sartu dabe, 6 tanton abantaila eduke gorrixek. Igan eskak, animo. Erika azpiazpitxiko hor jodau. Tanto berantzat. Erika eta Maiaren 23, Maite eta Baia 16. Oinguen ezin izan dabe iritzi ez Erikak, ez Maialenek. Tanto urdin.
Gipuzkoarrak gogor datoz. Maite eta Gaia 18, Erika eta Maialen 23. Maialenek peloti esker hormi jota estotze errez zaitxi, eta indarrik irun ez daben arren, ezin izen da desartu. Tantue, gogorri. 24 eta 18, Bizkaitxarrak aurretik. Joengoen be Erikan pelotazora, Ogaiak aukera biaukitzu, baina ez batean ez bestin ezin izen da berun. Eta partidu guztien zehar pelota gatxak eduten da Ogaia. Eta holakuek utza itxie, normala izaten da. Orduan, Erika eta Maialen 25, Maite eta Gaia 18. Erikak beste pelotazo potente bat, eta Ogaiak zestua sartzeko hormina jo, tantue, gorri. Erikan beste pelotazo ikusgarri bat, eta Maitek isoixo irgen dugu, baina isoixan gatu da. Tantu egorri, eta ontxe emoten dau, tartie, benetan definitu edala. Erika eta Maialen 27, Maite eta Gaia 18. Joenguen be Ogaiak ezin izen daue pelotierun, eta Erika eta Maialen 28, tanto biren faltan, Maite eta Gaian kontra. Lehenengo erreboti eraztu erunda Berikak, Erika Mugartegi, eta bigarna ezin, txapapera Erika eta Maialen 28, Maite eta Gaia 19. Hone bebadu ez, 20. tantora urratu xaz.
Oainguen Maitek edartotxo jakixe bixen aurrien ondo erainde, zubixe esaten dana, buruz gain pasotxu bixek. Tantue, urdin. Oainguen Maitek eskuminaz goizen jo, peloti atzeratu, eta Maialen ezin peloti esartu. Bizkaiko altatzaileek denbora eskatu dau, eta laster etorriko gara. Hemen barrio lau pelotarixe kantxan, Maite sakera. Maite azkeneko tantu bardin egin dau, eskomiaz goizen jo, ondo baztertu, eta Maialenek ezin sartu. Erika eta Maialen 28, Maite eta Obaia 22. Eta bai, ointxe Erikan azkeneko pelotazu, Maitek ezin errebote hau, eta txapapera. Bueno, honegaz amaitzau, gaurkuen Bizkaixe geixe izen da, leuti lau partiduk irazitxu, eta urrengo artean. Badakizuen lez barikuero, partiduk ikusteko aukeri daukezue, zuzenien be bai, bertone frontora etorritxe, zarreri doain daukezue, gaur be doain, hemen espada, master edo gran eslama edo espada, zarrera doain daukezue, tabernatxu badaukau, orduan, inbitatu zoize, partidik guzta etorta. Hala, ondo izen, da urrengo arte.